zer den feminismoa eta ahizpatasuna zuri esker. Bionako barran jaso genituen lehenengo feminismoko eskuorriak. Ikusi genituen logo eta kartelak. Entzun genituen zure kontuak. Feminismoaren olatuaren aparra bajuen zegoen garaietan ere, zu bertan egon zara. Borrokari eutxiz, tinko eta goxo. Zure borrokarako grina, jarrera, humiltasuna eta konpromisoa eredu izan da belaunari ugarirentzat. Biharko belaunaldiei ere kontatuko diegu nondik edan dugun arrasateko feministok. Mila esker, Sagra. Zuk piztutako suak argituko digu gure bidea.